Kaparrak sortu baino lehen hau, ginen bastante kuadrigalan futbolerua eta biltzen ginen futbolien eta hor gehiago basartzen ginen. Ointxe ja, sartzen. Ritmo honetan ez du jarretxu bier bizitza osoan, ni de palo. Osa hori, klaro oko, baina izian behin jotia eta sarrak izen eta egon nor joten, guapo egongo zen. Baina hori bai ondo da, holan kontzertu lan bai, bestela, denpa nagoien, mucha presión. Bestela dirudan afateja, azkenien lau kotxe, lau multa, ontxe bat bakarrik. Ilargira junta eta uinbier, hemen ez hauelako guztitzeko nire aldi olie. A lo tonto segetan do. Ni esa guztia, baina segetan do bastante. Historiara ez dugu gure... Ez nahi izan besta ezagunak lana. Normalien esa guztetan, tipo gura ez itxakentzut, baina justu ikusi hor tipoa, con pintas hor tipo de loquillo, eta máquina, el tío. Azotik horrelako, olatu batekin konatz, tradiziekin dubilo, hobeto. Bueno, Endika eta Karapa eta Endika, Kaparrak taldeko kideak, ze moduz? Kaixo, bai, oso ondo. Gogotxo. Bueno, iztegixen arabera Kaparrak hiru definizio posible ditu, bat euriak lurrean eratzen duen geruza, esnegaina edo iruzurra engainua. Zue baina animalia txiki bati itxendote zua ipamena, izena aukeratzerako orduen, ezta? Bai. Kaparrak, zeratik izen hori? Los delincuentes taldiak, horrek beti izen dabe dira garrapateros. Ordengu, euskaratuta, Kaparrak. Ados. Ez dauko lan simple, bai. Animalia txikina bai, baina eskasa ez. Gora gehiago. Imaztaka huevos. Askar ugaltzen da, bai. Zubepe, basarie batzuk eta damuten dago ugaltzen zabitzera ondio, ez da? Gora gehiago. Hobeto. Hobeto jente gehiago gutxio baino. Hori da. Ederto, bueno, hemen Euskal Herriko soinu mapa osatu behar dugu, eta helburuetako bat hori dalako, eta mentxe jarriko duguna da, zeuen nondi zatozien, aretxabaletatik ez, atxabaltatik zatozien zuek, eta jarriko dugu lehenengo vinilua atxabaltan kokatuko dugu, bale? Zuen sorterri xabalako. Hartu izue, viniluetako bat, Bakitzen dago nendi. eta zeuen jaioterria nundauen jakiko dugulakoan. Jarrikaron mekan. Gipuzkoa, onbida... Gipuzkoa, eraban duen... A ver. Vale. Hortxe hau. Baina hori gaz, Como que al lado de Vito. Zuzeneko urduritasuna. Ados, ez dakizu nondi zatozien edo, zer? Bueno, es que justo lan geográficamente ez dakik gara zaunak, eitz esan da. Ederto, behin, ze bikote. Esan dugu, Kaparrak animalixa txikina badala, baina eskasa ez, atxabalta herri txikina, baina eskasa ez da. Zer da atxabalta, zeuen dako? Bertan jaiotziateko jaku, eta eixe esan da, musikalmente eta kulturan leti bai dauela, mugimendua, ez? Bai, mugimendu asko dau, orduen, azkenien askoz beharrexo bada, ez? Igual beste leku baten jaiotzen base ez dago, zein beste aukera eta gero talde bat ere sortzeko dana dalakua, orduen, suertia aukidu. Nik uste, atxabaltan, edo arrasaten, edo bengo baiaran azkenien, suertia aukoela, edo zeinek, edo askoz behar, errestasuna eskola itxeko taldetxo bat. Baina hori bai da laguntza zelako, bai, ez? Atxabaltan adibidez kuartela egon da, errexago da, nik uste hor, talde bat sortzia, edo animetia sortzera. Ados, kuartela ipatu duzu, eta Euskal Herritarak akaso ez dau jakingo, zer da kuartela? Lehen zan hori, Guardia Zibilan kuartela, arrati da kuartela, baina bintxe... On elkarte bat da. Bintxe elkarte bat, kultura elkarte bat, eta bertan txabaltako sortzailea, dauki hor lekua, euren proiektuak aurrera eramateko. Zer antolaketan zari, amarra izen da, izango da modu, burua uste batzuk ekarriko ditu, ez da? Kaparrak berak be antolaketia bakarrik. Bueno, bastante demokratiko da nik uste dut, ez? Osa, abez kontzertu derako bota huitzen dugu, eta majoria, bai, ero ez. Eta gero den zeietako, posible bada danok, eta ez dela gazenok, eta ez da. Justo... Ondo. Ez da so komplikau sí, eh? Bai, Ahora me estoy pensando. Vale. Baina, modu asambleari horrek, karriko ditxu, igual, ez? Eseskoaren alde, baina kontzertu bat, ez da ere izango, gero, epe luzera esan gurot, eh? Errexia ez da, baina arte ondera, azkenean nik uste dut laguntzen da hori, lehenengo barera lagunak eta gero ja urten dara taldia, zabela izen talde bat, hemen bajizti hartu, horko abislari xe, izan gare lagunak eta gero ja horren hostien, baina zari zen bestalan kuadria bat oso musika hori abesta, izan gare eta bentsa hasi gare, parranda salia bai, baina gero musika xia, sin más.
Eta kontzertutara fateko zeukotzu, autobus bat alkilatzen duzu, edo? Ez, erosi dugu Furgoneta bat, bai. Bai. Ba, Beratzi pasakua, azeki amarro gare, amargarna etxien, eta beratzi... Bestela dirudana faten jako, azkenien lau kotxe, lau multa ontxe bat bakarrik. vale, eta furgonetako nor gidatu, nola erabakitzen duzu, diktadura ala demokrazia? Bauko batzuk ez da bienak edaten, eta... Vale. Hori da. Osa, ez gare danok, ez da... Ez, baukotzu horreka bat. Bai, normalien karapak. Karapa Ni izeten bai, da... Normalien ni beti gidatu. Horietako bat, bai. Bai, Kontzertu aztien ura, kafia eta a conducir. Zergatik hori, kontzertu ostien ustu txen zareako edo? Bai. Justot, etortze gara bajona, osea, eta zatot, ya estan niku dandot, kafe bat eta a conducir. Jo, bat, aldiak eskertuko da, ez? Karapa moduko figura bat, alandika? Ezinbestekoa da, bai. Osea, ez bai etorten joten, bueno, malatuko gare, baina ez bai etorten gidatzen, bai, txuzku faena bat, Gaurkuen, eta sonan bestia beste, zuzenekoa badie protagonista, gaurkuen abesti bat ekarriko duzue primizian. Bai. Igitzei godu, baina apur bat, nahiko jakin da bereziki, kaparraken orain arteko hildua jarraitzuko dauen, fase berri baten sartu zarien, zer espero geikea? Nik uste dut hildo beretik. Hildo beretik, baina diferenti apur bat, ez da hit. Baina artean izan da rumba bezala, ez, dana remo berdinean, remo latino esaten moduen, eta oin apur bat, un poco punki besta da bagai eso, baina badauko un poco más beste ritmo batzuk, pianoa bai sartu do. Hori bai aldaketia, pianoakin. Bueno, Euskal Rumba, etorri galburura, bestiak beste, egualdeko doinut artistak, Peret, Elfari, Estopa, ez dakit zuek nondik datorkizu zuek rumbarekiko saletasun hau, atxabaltako egoaldetik izendan, edo zelan sortzen den rumbarekiko gertutasun hori. Igual, honek egin ni baina... Asi ginen nien hori, gutxuela esan hori, los delincuentes, danok bat... Erreferente absolutuak. Batzen gaitxuena da, los delincuentes, igual, baina gero badanetik entzundo, ni adibidez, los chichos, el manzanita, niña pastori, eta lan asko ustean jat. Baina gero igual beste batek ez dutzu los delincuentes, eta de repente entzuten da bela más Ameriketako musikia. Nik uste hori los delincuentes izen dala, putxoate batu gaituena, eta gero danetik. Playlist baten egongo basitzie, ze artistaren onduan egotia guztoko jatzuen? Aitana. Zegatik? Es la reina del pop. En sí es. Ni manzanita, justo baina ikusi dut da bela diskotxo bat hor manzanita, ni manzanita. Manzanita nanduen egon nintzen. Eta aipatu oso lehen, txikitatik beti lan manzanitak inutzu? Txikitatik ez, txikitatik gai entzu dutela igual los chichos eta gara, baina manzanita nik usta zizala gutxora, seginen nien taldeakin kaparrak eta lan, gero putxo igual lasaitzeko gain, beste tontok eixa ez da, gero manzanita entzuten nagoen, siestarako eta lan. Bai, eta nintxe jarritzen dut, siestarako beti manzanita. Bideoklipape bai, ugari, eta bueno, ikusgarrixak. Bideoklipak danak gioni zautedaz, edo improvisazioari tarte handixe muten dutzezu, Guriak gu grabo dugunak improvisauta. Bestela grabo dugu bestatekin, berauko gioia. Baina guk, gelitxu untziako soziadien, baskai batin, eraman lau disfraz eta a inventar. Osa, ez dakitzu egun horretan adibidez untziako soziadera fan aurretik, ez dakitzu gero egunak zer emungo daben, eta ez dakitzu zer graboko duzuen. Batzutan dako ideia bat eta gero bat itxen da, bestatutan ez dako ideiaik besta gero urtetan da zerbait, osa, segun, bideoklipa. Beste batzutan basojako igual azken momentu arte, eta bideoklipa eta azkenien ez dako esebe eta azkenien bako agir tonteria, hor. Lau lagunei ditut, eta nazio zer, ez dakitu. Eta harritxuta prutxo bat, bideoklipekin eta oro harrekido zuen ikustaldi eta entzun aldixekin, edo? Bai, ez? Badie batzuk eta. Bai, hori da. Ez gare konziste bestan ikuste. Justo baina, asirako estixiz zela boika hor justu llena como el punta, gero ya, más o menos litxuar, ez daitzu, tipo... Baina, bueno, tampoco... Boika baipatu dozu. Boika, eta hor sartu benitzen. 800.000 ikustalditxik gora dauke abesti horrek, ez dakit ja naskatu zarien abesti hortaz, ja, edo... Ni justo nutza etorten, ikusi dut, tipo, ator, BMW batekin hor atope abesti xata. Induzte ikusi nioa eta gana, normalien esan duztetan, tipo, gura abesti xakentzut, baina justo ikusi dut, tipo, ator, tipo, con pintas, tipo, el oquillo, eta máquina, tío. Bai. Eskantza benzi gura abesti xan ni pertsonalki ez.
Baina, gero personaje batzuk, gero sartzen gara eta harnetan entzuten dugu gura bestixa eta ano kanpora, de repente horan en fila, tipo como, No, esto tipo haciendo los humildes, bai. Baina, boika, beste elkarrizketan entzun izan dutzu, ez? Jatzula bape guztetan, abesti hori oso bogan jarri zanien, ez? Mobilekin ikustia kontzertuak horreko gaitza zaitxu, Ja, hori ez. Bueno, bikote, humoren atzean beti egoten die, egia eskutatu batzuk, zer dauko, kaparrak zenba dauko txantxatik, eta zenba dauko benetako bizipenetatik? Esango naman dana txantxa, ez? Hendiga? Bai, ni justo kontrako. Bai, ostra. Ez dago adostasuna. Bai. Bueno, segun. Nik esan nagoen 80. 80 egixa eta 20 ezurra. Baina ez dakit, Dana da ironía, todo es mentira. Somos una mentira. Bueno, ya, lertu, benetako bizipenei behidatzi dutze zuela, edo ez? Edan izan da probat fikzioa. Ba, eski, hori, literalki ez den bau dana, gezurra, baina... Bai. Sí, egiso segunda ba. Bai, ez gau pasa, egon ginen, justo batzuk egon ginen lanien justo uda osua gabez, eta horregatik esan gau pasa, ez? Eta gero, jenteko albertu dago maz, por gau pasa de juerga, baina hori, azkenien lana hor uda osua... Gabaz lan, eta gau pasa, baina beste testu inguru baten. Hori, ez dakit, beste abesti batzu, beti hau zerro etxiz, azkenien, galtzaren adidez, hori, ez dakitzuela etxera juten, ez? Zati hau zer... Ero jendeak uste dagoela galtzaia dela, pola rubia dela cerveza, da nobixean getxik. Adibidez. Osa, guen zigare bastante serixuak. Bakare jendeak hartzen getxuela como unos payasos. Letrei dago kixen, ez da norke osatzen dituen jakitxa, ez dakit zuezarien aproposenak hori erantzuteko, baina zein da, ganberruena zein da bereziki letrak idazterakuan, talde barruan. Dio zen, Jarapa? Ez da, dano, segun soin... Osa, zein da, ber, zein okurritzen jakon sorakari xerik handixena, zela itxe dituzu. Gero sorakari xean, gero sartzen bida, ez dixen, ez? Batzu igual daukie maz, igual hori, daukie jakintza geixau musikan inguruan, bestatik igual dauko sormen geixau letrekin, eta oskenin, danon hartien itxen. Baina egixe bai, igual, batak hartza bideia, eta lerran sartze gare danok. Geltzea kuartelien, arbelian idatzi letra pur bat, eta a soltar chorradas, eta gero hartu un brainstorming, eta gero hartu obiena. Bai, Bai, nik honen zamonagon, bai. Hola itxen dozue, obien hartu, autozensura o sekula sariein? Oso gutxitan, ez? Bueno. Bai. Bueno. Zensura... Zuen burua esatea hau larregikoa da. Bueno, hori igual... Hori askotan. Eta, hemos contado. Eta gura esatia. Bai, ez? Askotan beretan. Joder, bai. Zake horre... Eskatzen hor, behatu itxen zara, baina eske gero ez da merezi, eskenien. Esan dugu, gaurkuen disko berrixez aparte, basatu zila, abesti berri batekin, zer konta zeiki, esan duzue, nahiko kaparaken esentzia ikuiko dauela bai, baina ze abesti da, eta zer idatzi dutze zue. Ditzen da Lioli, Vale. eta da hori esaten dut ziela jenteana, dauela ilargixa superondo, ez dakixe, fanin bizare ilargira, espasare faten ilargira, ikusiko zu ilargixen zondo paso biosun, faten da ilargira, gainera hor bere amatxon aliolixakin, jota posik ez dakixe ilargira, eta repente, ikusta dela, puta mierda dela. Ez dagoela merezia, azkenien fatia ez dakin eraino, eta azkenien hobeto desagoela etxien. Eta hor, bakoitza atatzeko bere metaforatxua, baina horren inguruan doia bestixa. Ados, galdetunik ez zer dan ilargia zoen dago? Osa, ez dauko, ez da zehazki, ez da hori askotan emaz dituzko, hemen miserien en un zulo, no sé qué, tienes que ir a no sé dónde, está guapísimo, igual da guapísimo, baina askotan ez, baten zare gaino, eta, bueno, ni etxien familixoakin launekin behondo nago, ez? Telebistak aspertute, ilargira heldu nintzen, hauze puta mierda de que geneteo que sé. Saturnino y esien, amplate regalarien, ta hori guztien, hau bai hau komerien. Patrika aurkitu amaren aliolie, argitxasuna behintzen, talpregi julie.
menien, hau bai hauko menien. Iargira junta hueta uinbien, hemen ez dauelako gutxi zaiko bien. Nire alio lire, ez dakiz ergatxik eta hori nazen, oso benituen ezpertuten txien, nire zora menien. Hau ez dala niretzat, gure gozu zuretzat, iargia gauero. Etxien gelditzena, sali hori xauntetan, itxututa gunero. Dani, ezen ulertu eguna gau barik, amesten bai du loin ezelik, tantakiz zergaitik. Zer, ilarrixen ez dagoela ezer, amesten bai donik egonien, agueren txile. Ilargira junta eta uinbien, hemen ez dagoelako guztitzeko gien, nire aldi olien. Ez dakiz egatxik etorri nazen, asko zoben inguen aspertu getxien, nire zora menien. Ilargira junta eta uinbien, Zuzenekoetara fango gare oinguen, zein da bereziki urdurixen jartzen dana? Zuzenekoetan? Irure, bateria bateria jolia. Bai, Claramente, bai. Bai, porque se cree sus cosas eta... Buah. Beti izaten da, ez azkenean, adinakin ez da gize, hobeto kuidate dituzula zure muzinuak eta, gure kasuen ez. Adinak ez da Ez, eh? kuidatzen. Zuek, beste norabideen zuen zuen. Bai. Norabide kontra, bai. Bai, kontran. Bai, txarte bastean dago, Za, sufriru. Sufritu itxen da, bai. Bai. Nik uste behar dara hori, azkenean berak daki asko eta musikei buruz eta orden, igual gehiago sufritzen da, ez? Igual, Bai, egisa da, danok igotzen gara, ez gara igotzen nervioso, ez dago berako bilur hori, bakigurako danok inbiola, ez txarto. Ja. Eta publika hori espero, bai. Eta horren ez dago bilur hori, poda, igo bigare, atebe dana perfecto, mesedez, eta gizer, ez. hemen urdurio jartzen gare. Eta, bai, egisa zen da, bai. Eta irure da, el único que, buah, no sé qué, tempua, no sé qué, buah, dana, disfraza, no sé qué, antzerkixa, ez da gizer, eta goz albarakuak. Eta, bueno, kontzertu baten be bai, ez? Akats txiki batzuk egotiak be baduko bere xarma, edo? Bai, claro. Joder, igual asko ez da, ez, baina, bueno. Baina, Ondo. euneko endo ez da existitzen. Ez da Bizitzan, ez da kontzertu baten ezinun. Eta, igual batzuk heltzen die 98 dira, eta gu ez gara heltzen, ez dakit, segun ze kontzertu, Hori. Konta doztezue, zelan, ja, furgoneta bat erosi dozuen, kaparrak Bai. bai. Badukon furgoneta bat, ja, beratzin dako lekua, 10 basari bat kanpoen geraketan da. Pero maleta iruen bestela, baina, bueno. Zelako adie kontzertu baten prestaketak, eguna bera zela bizi dozue. Ba, normalien, Normalien, egun poliz bat, ba, baskaixa, Saiatzen gare hartzen baskaltzeko, joten bo, ez dakit, laskaun adibidez, saiatzen gare, izten laskauko txosnetan, saiatzen gare igual, txosnetan giruen sartzeko, txosnetan baskaltzen, eta bestela taberna baten, eta zein probak, normalien zein probak digestiboak initzen du, eta gero purtsuat, goten gare hortik erritxik, eta gero kontzertua jo, eta gero seguno, vuelta, edo batzutan geratu, edo dana. Ni beti vuelta, kotxia. Hori da, normalien, justo gobixok vuelta, bueno, danetik hori eroten da, Bizitzan moduen danetik da. Kontzertu egun bat bizitza bera dalako. Hori da, bai. Ez? Bai. Egun bat gehiago. Bai, sautzen gaitxuen pertsona bak isi, tontuen haitzen do estanatoki gainien, baina behien be, bai. Gure egunerokatasunien, bastante... Kontzertu lan gogoan garrixena jodozuena, arrasto berezin bat utzi da bena zebengan, baten bana garmenduko zinukete? Ba, ez aurten portasolen, aurten ez aurreko urtien, portasol izen zan, oso potenti, etorri zan, saben petau, eta gaina hor hausuen, eta holan. Hori gaina hausuko garedano. Eta gaina ikustia garedano gainera. Ikustia hainbeste jentea, gure herriko jentea hor, hainbeste jente guri ikusten, izan zan,
Bai, oso ondo gontzan, oso ondo gontzan. Ambientia eta izan, ingabenez justo kolaborazioekin, tipo aurreko diskuen ingabenez kolaborazioak. Gemesekin eta Gemesekin, Luten Bakuak. Luis Marikin, eta horrek egozien bai euren abestixetan, eta izen zan oso politxo. Bai. Etxien, jokatzean Beti gustora, garrantziaz. beti gustora. Eta gero ez dakit, bakoitzak esango zu lekuren bat, ez? Dakit. Eta desastriena, izan dena, hau kontzertu hau ezin da errepikatu? Desastrien hasi den do beti dana, baina nietako dauden el top. Osa, dauden el top, baina gero zen dabia izen zala desastre bat. Zan Txiri Fest bergaran. Vale. Hori, izan. Bergarako kartzela sarri, Hori da, bai. Hori da. Eta hori esen dabiari, tipo musikalmente, eta bueno, dana en general izen zala desastre bat. Berandu izan zan bebai, Nik pasonaen, jota ondo, nire ustez dauen el top, Bueno, ulertzen da, zuzenekuak entxeatu larregiez, udan berezik ez duzu ensaiatzen? Baina, ensaiatzen do, a lo tonto bai. Oin maiatza arte bai. A lo tonto ensaiatzen do. Ni esa gusta, baina ensaiatzen do bastante. Bueno, Aztien bi aldiz, oza, ez dala gutxi. Oza, gero besta contando un relato hori eta genteak sinestu itxena, baina ensaietan do, a lo tonto, Vale. Eta ensaiatzen duzue, arlo musikala bakarrik, edo gero agertokira begira zela mugiru barruen, aldez aurretik pentsatzen duzue, edo hori ja momentuko... Hori eixo momentuen, Bai. Oza, ibidez ensaietan ez do bitxen dantza, eta holan. Eta gara ibidez kontzertuen beti aldakatxo beti mugitu jatzu apurtxo. Mugitu jatzu. Bai, baina gero ensaioetan lasai baten gare. Ederto. Zuzenekuetan bersinuak, jote dituzue? Gerora gutxia, ja besti berrizekin, ez dauko ez da leku asko sartzeko bersinuak. Hasieran danak sin bersinuak eta hori, pixkanaka, bersinuak entzen. Baina baton bat sartuko, beti sartu ja baton bat. Bai, ez? Hori uste duzue, beti bersinoren bat egon biko litzakela? Zera diferentia, nik uste dut. Gainera, ez da, nik uste dut, delinkuentezeko bestia jarretuko jotzen, asiatik jogo belako, eta nire bentsat ilusinio besuitxe usta, gu baino, gure abestixak jotzi baino. Así que... Eta jendian gan, ez dakit, boikau batek ekarriko, erungo ekueko daben feedbacka, igual delinkuentezen abesti batek ez dauko horren beste, gaur egun hemen, edo? Baina hori bai ondo da, holan kontzertu lan doi, beste lau. Denpan nagoien, mucha presión. A2, bueno, hemen Euskal Herriko soinu mapa osatu behar dugu, eta bersino bat behoko duzue gaurkuan. Zeigu zue, ze talderen bersinua, segatik aukeratu duzuen, eta mapan kokatzen saiatu. Joko abesti bat, jo duena asiratik, dara horrelako, deuskizena. Eta rendikan onda, esmatu. Gure Bizkaia maitean... Horrek antxoekoak zira, ez da? Esango neke baietz, baina... Kostaldien da, baina hemendik, ez? Igual, bai, bueno. Nik uste baietz. Horrelako muy surfista, horrek... Bai, hori... Kostaldien. Hori da. Osa, etxando por esa teoria, hortik egongo da. Hortik egongo gutxe hori. Segatik deuski zen horrelako. Bai, hori, asiratik edo isa asiratik joten gaben kontzertuetan, eta batez be baterixei asko guztan jakon. Bateria jolia, ez dakit, eta kola moi pum-pum, eta betik hori jotia. Eta gure lagun bat beti justo beste horrekin motibo bitxen zan, eta azten zan itxen hor lurrea botatzen zan, eta azten zan itxen hor como surfista moduen, ez dakit itxen zauen, eta hor beti tontoke isiakin, eta hor jarretzen da hondikan, kontzertutan joten da hondikan. Zeruen bentzago eta ni bustitzen, eta ezin du sinestu zerako mendixe datorren itxasotik horrelako olatu batek hilko nau tragizekin du bidor hobeto tagiz kontatzen bador bueltaka norabidea galduta zeru etopatu naia haua izan dara Kristo mareja die Itxasu, golpeka, eta ni barruen, eta ezin du sinestu zerako olatu datozen itxasotik horrelako olatu batek hilko nau tradiziekin du bidor hobeto tabliz soltaten bador bueltaka
norabidea galduta, zeruen topatu naia, hau bai izan dana Kristo mareja die. Horrelako, onartu batek hiltona, transizekin dugido, hobeto, tablizotaten bado, bueltaka, norabidea galduta, zeruen topatu naia, hau bai izan dana Kristo mareja die. Mareja die, mareja die, mareja die, mareja die. Kaparrak, 10-11 kide, normalien alako talde horremestekide daukien taldiek ez da oso ondo bukatzen erun artien, egoten da bronka bat, ez dakit elkarbizitza aldetik, zela bioz. Zer elkarbizitza daukot? Bueno, esan da ondo bona moldatzen lehen- zari edo zer. Esan da bona lehenendik, ez? Talde baino Bai, lehenago bai. launa gare. Laguna, orden, ba, hori. Ezin zare, imagina zela butxoa kantzaut eta ez gure jutea ensaiora, baina eski urten zare poteuen eta hor da, orduen, imposibilia da, osea. Ez dago Da iesbiderik. familia moden, ja, txikitati da ben gauza bat, hasi oso aukerat, orduen, ba, aldosun nahi, ba, ez zigo estenatokira, baina azkenien kaparrak, gure kuadrilla azkenien ba hor dago, ez? Eta laguntasunak agintzen da. Gauzak Hori normaltasun da. hitz egiten dugula. Mhm. Azarratu inoiz. Zegin, diskutidu behar bada, baina aztela... Lehen, kaparrak sortu baino lehen hau, ginen bastante kuadrigalan futbolerua, eta biltzen ginen futbolien, eta hor gehiago basartzen ginen. Ointxe ja, saretzen. Osea, futbolak kendu Adina da bai zuen izango da, ez? Zer? Adina bai izango da. Hori, adina, kara, bai. Adina eta, bueno, hori, azkenien, kirolien eta beti, ez? Tensiño, hori, aro... suertatzen dira tensiño gehiago eta ala. Nointxe musikian, lasai. Tipo, ilusiño gehiago itxuztena kaparetatik da, hemendik igual, ez itxia azken bira bat moduko, hori ez doin bihar. Baina igual hemendik, Ese tocar el bec y esas chorradas, imagina hemendik berrogei urtetara, oza, lo loko, 50 urtekin, igual, igual Urtean egoten behin. gare jobarik 10 urte, baina de repente, geratzia, gure hartia, azken egongo gare, egunerokatasunean hemen egongo gare, sare familiari jargira. Orden, Sondo karria. azkenin bari, mendik, jo que se, esando berrogi, baina, ez da, mendik 50 urtera, de repente geratzia, eta, guazen itxen kontzertua da, ez da, mismo atxaltako portasoleko jaixetan, eta geratzia, eta itxea kontzertua, tipo, oza, mantentzia, ez itxea azken bira, oza, bete iztia zabalik, ez dakitzu, ritmo honetan ez du jarretxu bier bizitza zuan, ni de palo, oza, hori, klaro doko, baina, bueno, izan behin jotia, eta sarrak izen eta egon nor joten, guapo egongo zen. Bai, hori, oza, utzi, gero, zarra ganean bueltau, bizarruna bezala, pero no por pasta, sino por diversión, eta ya está. Eta gustora. Ados, orden, kaparrak egi iztotzago entzungo, azken kontzertua emango Ez, dugu ez. urte bete barru. Hori ez da pasauko kaparrak. Ni Ez, bec, ez, ni ez. hostias. Déjate. Ez. Hori ni de palo. Vale. Guazen, bueltatu gaitezen hemen aurrien dugu Euskal Herriko Bai. soinuma para, eta eskatuko dutzuet, hirugarren puntu bat zehazteko, eta kultura arlokoa izan behar da bai, baina ez dauko zertan musikala izen biher. Mugimendu bat, ekimenen bat, talderen bat, referente daukotzuen figura bereziren bat, Euskalduna dana, Euskal Herrixan kokatu beharko duzue, zei da zue, zein dane ekimen hori edo nabarmendu gure duzuen puntu hori, nun kokatzen duzuen eta zergatik. Kulturakin zer ikusi xa. Kultura zer ikusia, ez dago zetan musikala izen biher. Aldezen taberna bat? Aldezen taberna bat, bai. Zelik, berezia dalako. Zubaketu zoz, nik zoze... Nik igual, gari baituko nahen bai, gaztetxien sariaz, eskenien, eurei esker be askotan jo izen dut aukeria joteko, eta nik uste, aipatu inbiala eskenien gaztetxeak itxen da bien lana, eta bai. Osondo, gaztetxen saria, Euskal Herri osoan Hori da. Hori da. Zu karapa, zoze zehatzago Bai, esango zehazia, bai. Bakaiku berrixa. Jogauen kontzertu handela 2 urte. Eta ez bakaiku Nafarroan. berrixa, baizik eta Zulo tabernia. Kriston juergi egon zan. Eta... Zure parte batan geratu zen. Hor dago zure bihotzaren zatitxo bat geratu da zuloan. Hortik aurrera ja kafia eta gidatu itxen dut. Osea, que inflexio puntu bat izan zan Bai, zuretzako. izan zan un punto de porra ni cuenta nueva.
Ederto, joder. Ona, bueno, bada, gaztetxe zarea batetik eta Bakaikoako Zulo taberna. Hori da. Bai, Venga. leku politxa. Ederto. Bagoiez ja, saioari atalarekin bukatzen, aipat, eskatuko dutzuetena da, hemen da, horren dugun biriluetako bat, hartzeko, bueltia emun, galderia altuen irakurri eta erantzun, bale? Vale. Zuek erosuna, endika, zuazita. Irakurren bidaltuen, bueno. Bai. Betiko kantu bera jotzera kondenatuta egongo bazinate zein aukeratuko zenukete? Guri izen bida edo zina besti? Zuena, ez? Guria. Zango dugu kaparrakena bat, venga. Es que esa bestia igual, Sí, aukeratuko zaben, ba? Es que... claro. Sí, claro, Ni gau pasa. Bai, nik bai. Bai. Zeratik. Aunque izan técnicamente más aburrido da lakarrik estrofa, lau estrofa eta lau estribillo, edo bost, da niri geixin guztera gatena, tipo, kontzertuan jotzeko, ez da, rimon gaitxik, ero lirran gaitxik, ero dana gaitxik. Gaina, normalien izaten azkenengo abestixia kontzertutan, eta bakabar... Borobiltzeko, ez da? Bai, goien. Niko askotan, ez? Gutxiago gehiago da, ez? Bai, Abesti bat bai. egiterakoan, ez da? Abeste batera esan, goizeko 3 aldera hasi, ardabakin torrada jaten kuartelien, atera gondori, eta esan, holan galitzen da. Estrofa aldu ingaben letria, porque era un poco ofensivo, baina bestela, holan galitzu da. A2. Karapa, zuretako zure txanda ontxe, venga. Aukeratu beharko bazenu, kantu bakarra egin eta historiara pasatzea, ala disko asko atera, baina isilean geratzea. Disko askoin, sin duda. El One Hit Wonder hori... Nire koña, ez. Jendiak ezagutzia zuri begi jende asko bakarrik abesti baten gantxik. Oto bitxia asko, eukitzia diskografia hon bat. Baina, historiara ez dugu gure... Ez nahi izan besta ezaguna balana. Justo, irurek lehen zaukon talde bat, Illuminatis, eta zaukon abesti bat esaten zabiela, no dejaré mi historia escrita... Etorri jat burura, justo. Esto es una historia pasatu, eh? No dejaré mi historia escrita. Nada. A2. Hori da. Ederto. Bueno, ja bukatzeko, eskatuko dutzuet zeuen abestixen ranking bat indeizuela. Vale. Fagonaz abestixak esaten, eta esan behar duzue, batetik bostera, lehengoa izena geixen gustatzen jatzuena eta bosgarrena gutxien, nuko katuko zinukete. Eta zinde berripikauz... Fagonaz ni esaten... Berdina, ez? Ez, fagonaz ni abestixak esaten, ez tozue jakingo, zeintzu dien urrenguak, hor dautxiztia, Vale. eta zue kokatu izue, zifra bat jarritxa, batetik bostera, bale? Bat obiena. Bat obiena, eta bosgarrena eskasena. Karnaval egunero. Bi. Bai, bi izan binauen. Venga. Bai, bi. Ara, gisa da dalakor... ondela gutxetera, guta. Baina, ni guztetan, oso guapo, ni guztetan, joan. Bastante berrixe da gure enseibetan talan, eta baina, ba. Bigarren postuan, karnaval egunero, bigarren postuan. Bai. Metele. Bat. Ja, es que bat ez oso gau pasa. Baina, es que igual aparece, Endi. Ja, Hay que gaina da sus señas. Bat ero hiru. Esa miraban iru, baina... Porque ez bat gau pasa. Mas que igual no aparece. Bat, métele bat. Venga. Métele bat. Bai. Galtzaile. Bost. Boyikau. Lau. ¿No? Iru, oso guapo. Hau egin. Baina, Baina besti izan gau pasa igual. Ba, venga, lau. Gau pasa. Iru. Claro. Osa, que orduen... Esto zuen abate. Oin ja ben jakinda zein izango litzake rankina. Berdina, baina... Metele eta gau pasa alatuta. Bai. Dinozu ez tozura nahi historiara pasa, baina entzatemen zonako historiara paso zaria. Eskerrik asko Endika, eskerrik asko Karapa. Ai, zuri. Eskerrik asko. Urrengor arte.